Txirritazaleak egunon, ezpeletan gaude nun lehen, urtarrilaren azken asteart eta asteazkenetan Potioken feria egiten zen. Gaur egun, asteburutan egiten dan, baina asteart batez grabatu dugu emankizuna. Pentsatu behar da, hemen, zaldiz gainezka zegoela edozain xokotan jendea biltzen zela sal erosketen egiteko. Zergaitik feriak aldatu dira egunez. Zertan diren gaur egun zer zen lehen hori guztia aipagai egunko saioan. Hainiz Potioka badia hemen? Eraso, urteko lehen feriak izaten dira, eta joan urtetik azkenak, eta urteko lehen feriak di espoletakoak, famaik handienakoak. Eta karillo saltzen dira? Doi bat, ez horaik ez. Saltzen egin beti merke da. Eusten egin karillo. Zuk zaiten duzu, saltzen ala eosten? Saltzen da ustemen, guai kolpian aixia unitzen, saldiotitu. Xantza izan du. Saldu atie. Saldu atie. Ez. Zenbat galdeite? Anitz? Zenbat emango zu? Zenbat? Zenbat emango? Zenbat galdeite? Hoi, eta hua. Zenbat galdeite? Otzeu midalia? Ja. Michel, plazer dut eta hemen izaitea zurekin. Ikusi baititugu haintxe lehenengo irudiak, feriarenak, haunitz jende, hainitz kabala, eta zu haur honen antolatzailea izan ziren 30 urtez. Lan handia izan duzu. Plazera nuen antolatzea feriak eta ez autodu feriak txikitik, hemen sortu janiz, karrikan hausian, eta hene burrasuak baizuten ostatu bat, humila bainan isiare famatua. Eta enami txikiten zuen, eta zer nahi kostaletak eta errerik supostarian, eta gauza honak, jendea biltzen zen zina horria zera gure etxea. Hora, postu, eta enetako gure aurrak ginen, eta guretzat feria urteko gauza ederena zen. Pesta alimalean, Potokak heldu zien tropaka ikusi behar zen, nola zen. Kasu, merkatuia bat zen, Potokentzat joiten ziren eta iparaldeat gero, bakizu ikatzaminetan eta txikia zuten, tinkatzen zuten, txikia zien eta bortitzak lanean eta hortakoz fama gora bat zuten, Potokek eta heldu zien Leroan eta lehen astekan eta gieretik bertziak bustanari lotuia, haintzineko bustanari lotuia eta ikusi behar zen. Eta bada kantu bat. Edera, Iruñako ferietat, baina hemengo feria zere balio duena. Hemen ibiltzen zien espainolek, alde guzietak egiten zien, zaldi eta tratulariak, martxantak. Eta iragan San Ferminetan, ez hau zen duzu kantu hori? Ez, ontsa, baina zuk badakizu ongi. Piskat kantu zaha, behar botatu. Bai, hola, bai. Iruñeko ferietan, iragan San Ferminetan, ehun zaldi arribatu Andaluziatik tropan. Eta gero, Bilerotan, ez? Merkatu eder bat zautan, zaudelarik bilerotan. Polita, edera zinez. Luzia da gero. Zinez hemen ere, hala gertatzen zen. Berdina, gauza berdina.
Hemen sortu ziren. Balkona bazen behirien hor, eta kendu dute. Hoizen ez da zaldi traturariak. Ni estonatzen nintzen eta papotik atatzen zuten, sosa. Meta alimare bat zuhora atatzen zuten. Gero zalapartaka jokan eta etxe giretik eskapatzen ziren berdin. Gure etxetik gielian bazen etxe tartea eta hortik eskapatzen. Samurtuta eta jokan aizan. Ene apitxe egiten ziret beti. Feria, joka, aizan handia porrokan. Feria edegatzien. Hora zen usaila. Aspaldiko afera. Aspaldiko afera. Be Pirinionetako feriak eta merkatua. Deitu liburuan aipatzen dira feriak eta merkatuak, eta hor Ezpeleta erraiten da guti. Eta merkatua ezakitela noiz sortu zen, eta feria bide batez. Nik atxeman dut, noiz sortu jadan. Hemen atxeman dut artxiboetan, erriko etxean, eta 1837 Eta asteazkena zen, 30, urtarileko 30. Intzuten lehenik 23an merkatu txiki bat, eta gero muntatu lehen feria, Ezpeletako lehen feria. Liburu ez du ontsa markatzen. Ez da balia pitokeria iniz, liburuetan, kasu. Eskerrak iturrietarat jo dugula. Hola, jende! Adeskirona, untxa? Ongi gara. Biziki ongi. Nerki. Albiron Baionen izan eta, Frantziako ekipan, karrera hori rugbilariarena nazioarteko mailan ere bai finituta. Hemen trinketean... Berrizetxeagin. Hora, berrizetxeagin. Eta hemendik ere trinketeko ostatutik ikusi dituzu. Ideki nuen, lehenbiziko aldian, feria mesperan ideki nuen. Eta girua bazen ere, pentsatzen dut? Alimalia, eta jendia burrumban, eta dena kantuz, eta beti izaten zen. Eta hemen ostatian, tratuak egiten ziren edo? Izaten ziren, gehi hau, da jaidute ian pixkat gehiago, zen eta martxantorek usatu atziren harra joaten, eta han hau berria zen orduan, eta lehen hau eskola zen, eta ostatu eta birakatu zen. Eta han ostatura egiten ziren, unate zen maima bazen hori salatipitioa banuen hor, eta hor jende egitzen izaten, martxantak bazen 2 martxanta egiten zirenak, hori maiten ziren, eta patzen egiten zuten. Eta surfainta maiteko, eta karrikan izateko partez, tak, baiten ziren bezenetan, eta hori ematen zioten paper bat, osila, eta hau, eta bat, are, fikse hartu, tak, dena, Zenta, papera izaten zen, belarra hartzen den bezala, ilorri-jorra. Ezpeletarra izanik,
ezagutu dituzu feriak gazte-gaztetikan. Aur tipitik, eta ezagutu ditut eta feriak. Eskolen itzurian dena behorrez betia eta zera kanpoan, aldeatetik eta bestetik, zenta pentsiak antziren, eta pentsiak mesperatik garzen zituzten eta behorrak ara, eta pentsiaktan usten zuzten, eta handik eskolain kontra pasten zuzten, eta karrikatek hartzeko. Eta horra egiten ginen, behar zen behorren artean eta pasatu. Eta orduan, ez ginen izitzen gu, huaiko aurrak izilitazke, hola behorrak basten ziren, tropan, eta gu ez ginen izitzen, usatua ginen. Aipatu bai dituzu kantuak, orain zuri esker eta zure lagunei esker, espeletan kantuz koruarekin bat eginen dugu beraz. Bai, emanen dugu bikantu, emanen dugu bikantu. Ez dira ferietakoak, baina bikantu politak emanen dugu, bat jo eta goxo-goxoa eta bestia erritmoaikin, heldo baita eta bon. Hemen hasiak espeletako koroa, espeleta kantuz deitzen da, hori muntatu nuen duela 10 urte. Eta hemen muntatu zen, eta ferietan oire. Eta orduan haitzen ginen kantuz, eta hemen haitzen ziren kantuz, la, behartu zuen kantuak ikasi, eta behar muntatu zen bat. Aski ugitea, eta hola muntatu ginuen. Ederki mire esker entzungo zaituztegu orain. Bai. Michelekin gaude berriz espeletako karrikan, hau da, luzaz Euskal Herritik kanpo bizia eta ibilia, eta frantzes letra modernoen erakaslea, agregazio duna, baina baita ere denbora beran hunatinikan, 30 urtez feriaz okupatu zira. Zer zen zure lana ordian? Badakizu, ohartu eginen eta feria gielkari zirela.
Gainbehera ezagutzen dute feri guziak, hola hasia ginen egiten lehiaketak. Ara, bon, nik nahi nuen lehiaketa potokekin, potoka Ezpeleta hiriburua, potoka hiriburua, lehenik potoka gainuak, polita da gainuak, oldartzen dira eta lan jerosa dira pixka. Gero ugizekin, 3 urtekoak gazteekin inginuen eta jendea biltzen zen, iniz maite zuen, asteartekin eta asteazkenekin lodiak, zaldi lodiak, atxaldian. Hola jendea, maite dute izigarri, ez dute kabarak ezautzen eta hirian bizidia gehienak, hortakoz. Eta guai, dela 2 urte, 2018an, asteburutan egiten da hots, kaletarrak, hiriko jendea erakartzeko aizago da, ideia ona? Barba, nik ez dakit. Jende zaharrak maite du loitura segitzea. Noski. Lehen gauza, feria edera izaiteko denbora. Ene iduriko, feria ez da bakarrik herriko etxearen afera. Denen afera da. Behar da juntatu. Yep, egunon, untsa Marina. Bai, tasun. Lantalan. Bai. Opa etien. Bai, Untsa, bai. Eman kizunen ikusi dugun bezalaxe feria aipatu baitugu, feriak ez errekara joaten direla, ez espero dugut ez noski, baina ez dira lehen bezalakoak feriak. Hau joan, alere, potiokak badira, zea zaldiak, mundu hori aintzina doa. potioka feriak jokiri baintzineat, munduak kambiatu da, internetaikin eta ez da lehen bezala, eta beste gauza ate bada, lehen potiokak aixe sau saltzen ziren, etzen oaiko berde pisatuak, berde karnetekin, berde pikurekin, eta hortako da feria txikitu. Eta diendek ez dute ekartzen gehiago sobraik, potioki ferietat, sobra landa eta sobra kostatzen da. Horregaitikan, berdin, zuk eta hainitz lagunek hartu bidea potiokak hola zainduz, hau da atera bide bat potiokentzat eta ziendako ez lehentzat? Normalki potioka guai nahi manura saldo bizkat, diru bizkatekin. Berdi hola, tipitik berdi hili eta hesi eta eman plantian ikas lekuetan aurrendako eta erakusteko eta berdi prest eman. Berdi irurte artea txiki eta berriz ongi maiteko, ongi saltzeko. Eta gunek zenbat aberaz banintz, zenbatetan eros nezake? Hau, potioka da esia da aurrendako gehinean eta jo kajoan. Bai. Hau, potioka honek axizaldeko 2000 irabortzion. Ados, bai. Feria aipatu ditugulakotz, badirudi gizonezkoen mundu bat dela. Bai, hainitz gizon badira, baina olain emazteak badira, bai ere. Behar bada. Feria maite duzu ere bai, zer da zuretako? Tipitik niraitarekin joiten niz potiokekin saltzeko eta gainean ibiltzen naiz, hori saltzeko potioken ferian eta ara. Eta giroa maite? Bai, biziki maite ditut. Denen dako normala da hain joitea, zene tipiti joiten niz, beraz. Eta penatxo bat, noski, saldu behar dira bizitzeko, baina zuk nola... Denbora hartzen dugu ezteko, beraz, bai,
pen biziki bai, pixka bat badut, baina bon gero normala da niretzat. Eta hemen, zeinbat potioka eta zaldi? Bai, ditugu? Bai. 50 zaldi. Etienne, ikusten duzularik, Marina, alaba hola lanian, fiertasuna duzu, noski? Biertasuna da, beti gazte bat, etxean gazte bat, neskiak hartzen duena, nahi segira hartu, nik uste, normalki nahi du hartu, lana da eta dena bada, segitzeko gauza horretan, ez da kasuma, poliki da iritzia zaldi eginta, ez da hori bakarrik, behar da, ondotik beste lanak segitu behar dinak. Baina? Fietasun bat, Sigur, Zelana egin duzu, nola deitzen da? Indiano. Indiano, bai, untxa lan egin duelako, ematen diot eta zera, gozokia. Oraintxe ustean, aitarekin mintzatu gira zutaz, bere aurratasuna, nolaz ez, eta aipatu dugu. Betidanik izan duzu zaletasuna, aitak zuri emana, potiokena eta? Bai, tipitik potiokekin naiz, beraz, hola maite dut. Eta orduan, hoi zein duzu eta entrenamendu bat da? Bai, zen eta bostean, martxuan, egitugu konkursa bat, nun joanen da... Edertasun baten igosteko, behar du, hili, promenatu eskunta esker, eta juri atean ziren. Bai. Gereñoa delako, eta orduan... Gaino hori tintuzte, gainoak ahont potiokendakoan hartzeko. Dos. Potioken hartzeko eta arraza segitzeko. Arrazan gainean. Dos. Ara, dizkideak, mil esker benetan, zuei esker ongi bukatzen da gure egunko saioa. Deusetaz. Plazer bat izan da, ziekin izaitea eta opari ikaragarria egin diozute gure txigitari, gure maskotari. Azken kanta bat, nik uste feriaren giroa nolabait, lili bat ikusi dut, baina ze lili eta kantu pixkat kokiota, lizuna. Bizi kantu polita da, lehenko kantu xahar bat da, baina hori da, lorea baratze batean, nahi nuen joan, baina han ez behiratzen baino usteten, eta handik nola eskapatu ez nakien, biziki kantu polita da. Eta, ora izaten da, feriako eta hartxak ora izaten dira, neguia da, feria egin, eta neguia egin, kantua, supasterrean hori nobe. Mil esker berriz ere, ongi segi, eta hoai zuei kantua. Adio! Agur! Hiri bat ikusi du